Sortziko alpargata. Bueno, gaur hemen, askotan entzuten dugu, baina aukera edukiko dugu, bertan, lau lagun, dantza berdina, nola egiten duten ikusten. Alde batetik, Urkiko bi gazteak, aurrera mesedez, Eneko eta Ainoa, Urkiko heldu bat, Olaia, eta nola ez, Axeli nagusia, Xatonio. Ikaro bat, lehiaketa bat, baizik eta bakoitzak bere erara dantza dezan.